Kaixo, badakizu zer diren superbakterioak? Superbakterioak eskuragarri dauzkagun antibiotiko gehienekiko erresistenteak diren bakterioak dira. Non sortzen dira bakterio hauek? Batez ere ospitaleetan. Ospitaleetan antibiotiko asko erabiltzen direlako. Eta pentsatuko duzue nola sortzen dira erresistentzia hauek? Bakterioak erresistente dira mekanismo askori esker. Adibidez, biofilmak. Biofilmak muki antzeko batzuk dira, bakteriak botatzen dutena, eta gertatzen dena da muki horrek esi baten moduan bakterioak babesten ditu eta antibiotikoa ezin da bakterio barruan sartu. Beste mekanismo bat izango litzateke guraize molekularrak. Guraize molekular hauek antibiotikoak mozten dituzte eta beraz antibiotiko horrek ez dauka eraginik bakterio horrengan. Gero, adibidez, antibiotikoa bakterio barruan behin sartu denean, bakterioak berriro kanpora bota dezake ponpantzeko batzuei esker. Eta mekanismo askoz gehiago dauzkate, baina hauek adibide batzuk baino ez dira. Esan dizuet, ospitaletan gehien bat sortzen direla bakterio hauek, baina ez bakarrik ospitaletan. Zeren nekazaritzan eta abeltzaintzan ere erabili dira betidanik antibiotikoak. Zertarako, adibidez animaliak loditzeko edo gaixotasunak saihesteko, baina gaur egun animaliak loditzeko debekatuta dago antibiotikoak erabiltzea Europan, baina gaixotasunak saihesteko erabiltzen jarraitzen da. Orduan, hori guztia kontutan hartuta, ezin dugu arazo hau konpondu giza ikuspegitik bakarrik pentsatzen. Animalien osasuna, gizakien osasuna eta ingurumen osasuna kontutan hartu behar ditugu. Eta honek izen bat du, One Health kontzeptua. Baldakizu zer diren garapen jasangarrirako helburuak? Nazio Batuen erakundeak sortutako 17 helburu dira pobreziarekin amaitzeko eta biztanleriaren ongizatea bermatzeko. Erresistentziak helburu hauek arriskuan jartzen ditu. Eta orain azalduko dizuet zergatik. Nekazaritzan eta abeltzaintzan erabili direnez antibiotikoak, erresistentziak gene horiek uretara mugitu dira. Beraz, helburu hau kanpora. Itsasoak, ibaiak eta ekosistema lurtarrei eragiten eta kutsatzen. Beraz, beste bi helburu hauek bebai kanpora. Eta azkenik aldaketa klimatikoak bebai temperatura handiagotu du eta temperatura horren igoerak superbakterioen hazkuntzan eragina dauka eta bere hazkuntza hobeto izatea lortzen du. Beraz, helburu hau bebai kanpora. Erresistentziak hildako gehiago sortzen ditu eta hospitalizazio luzeagoak. Beraz, 3. helburua kanpora. Gainera, infekzio mota batzuk emakumezkoengan dira ugariagoak. Eta beraz, genero berdintasuna bebai arriskuan jartzen dute. Beraz, 3. helburua bebai, kanpora. Infekzio hauek azken aukerako antibiotikoekin tratatzen dira. Eta antibiotiko hauek oso garestiak dira. Beraz, pobrezia handitzen dute. Eta hazkunde ekonomikoa bebai gelditzen dute. Beraz, lehenengo helburua eta 8. helburua bebai kanpora. Gainera, antibiotiko hauek sortzea eta kontsumitzea ez da jasangarria. Beraz, 11. helburua bebai kanpora eta 12. bebai biak erlazionatuta daude kanpora. Pobreziak gozea bebai ekartzen du.
eta beraz bigarrena bebai kanpora, eta lurralde pobreenak geroz eta pobreago egiten ditu, beraz ezberdintasunak handiagotzen ditu. Eta, claro, gatazkak daudenean, gozea dagoenean eta pobrezia dagoenean, lurralden arteko gatazkak bebai handitzen dira, eta beraz, 16. helburua bebai arriskuan jartzen du. Beste aldetik, irakaskuntza zentroetan erresistentziei buruz irakastea beharrezkoa da. Eta honek, 4. helburuari eragiten dio, kalitatezko hezkuntzari. Eta, azkenik, arazo hau konpontzeko, beharrezkoa da, bai erakundeak, bai biztanleria eta bai ikerlariak danak batera lan egitea, arazo hau konpontzeko. Eta honek, 17. helburuari eragiten dio. Itunak sortzea eta guztion artean konponbideak bilatzea. Zer egin dezaket nik arazo hau konpontzeko edo laguntzeko? Oso erraza. Infekzio bat daukazuenean, medikuak esaten duen moduan hartu antibiotikoak, inoiz ez lehenago bukatu tratamendua edo beranduago, medikuen jarraibideak jarraitu. Gero, eskuak oso ondo garbitu, eta tratamendua bukatzerakoan antibiotikoak soberan badauzkazue, farmaziara eraman, haiek dakitelako nola tratatu antibiotiko horiek, eta inoiz ez zaborrera bota.